Ona etorri naiz auziperatuei babesa emateko. Piskat protestatzeko, nazkatuta gaudelako atxiloketa politiko hau ez, eta gainera sententzia atera gabeko atxiloketa hau ez. Hau dituzten gazteke edozein izan gintezken, eta bueno, elkartasunetik konprometzura bidean, pues bueno, zaitorre bultza digu etortza eta hemen eutea. Ba, dano moduen, ez? Ba, gazteoi babesa emotera da gure elkartasunik beroena eurek sentidutea horretarako. Gaur egin alnuen aportazio bakarra zen egotia eta gaur bai egon alnaiz eta horretara etorri naiz garrantzitsua iruditu zait. Gainera, justo Gasteizko erdialdeko plaza garrantzitsuena horrela ikustea, ba pasada bat da eta etorri dadila alden jende gehien. Bi gazteiztarri izanik ere Gasteizeko biztanle guztia konturatzeko injustizia ugari daudela eta injustizia horiei aurre egiteko denon laguntza beharrezkoa dela. Zaindu behar dugu gazteria, beraiek dira lehenengo lerroa eta daude jasaten izugarrizko kolpeak, torturak eta dena, eta noski babestu behar dugu gure gazteriak. Osea, beti hor egon garenok jarraitu behar dugu egoten. Ba, jarraitza, epaiketa politiko guztikin bukatu arte, konpromezu hori erakusten, eta azkenen berei inkomodo izaten meinte, molestatzen berei, eta iritsuko momentuak, mola bukauko dira. Sindartzu, eta penaz, baina aldi berean animotxu eta euren gatik ere jarraitu beharko aurrera. Bai, hasiera baino jarraikotasun baten beste mugarri bat da nitzako behintzat, eta ametik aurrera herri mugimendua indartuz, dano gure ekarpena inez, epaiketa politikoa gelditu inbarra dekoguz, asko datozelako ematik ametik aurrera, da gure esku dauzela antolakuntzaz da konpromesuz, kapasa garela hau gelditzeko. Ametik aurrera, aliketa gehien resistitu, egon, lo egin hemen, eta erakutsi, nahiz eta bakoitzak bere bizitza eraman eta lanak eta ikasketak izan, merezi duela pixka bat gehiago aguantatzea, azken finean laster retoriko direlako ez egin interesatzen irudi hau mantentzea Gasteizko erdialdean, eta gaur gauean ez balima da bihar retoriko direlakoan gaude, beraz, egurra. Cuatro, uno.